Ekintzaren helburu izan da salatzea BBVaren dirua ez dagoela garbi eta odolez beteri dagoela. Eta, bueno, horrekin salatu nahi genuela Espainiako lehenengo finantzazio bankua dela armamentuan, gero megaproiektuak egiten dituela munduan zehar, inguru giroa apurtzen dituenak eta herri indigenak mugiarazten dituenak, eta baita desauzioaren atzean dagoela beste gauz asko den artean, hori azaletu nahi izan duguna, gaur kontan. ¡Viva el mal! ¡Viva el capital! ¡Viva el mal! ¡Viva el capital!